En esta carrera era el líder de la clasificación general. Dute hainbat gauzek, batez ere Ander Vilariño eta Aitor Zabaletaren arteko ustezko neurketak, Vilariñok favoritotzat ematen zuen Zabaleta lasterketa hasi aurretik, Bergararrak ordea kontrakoa zion. Azkenean Vilariño nagusitu da, Zabaleta bigarren izan da, eta atentzio iturri gehiago izan dira hauen bien arteko lehiaz kanpo. Batetik Iñaki Alberdik mundu txapelketan ofizial izandako kotxea ekarri baitu, hor irudietan duzuen hau, Toyota Celica ST205, eta gainera jakina ECM multzokoen arteko borroka ere hortxe atentzio iturri gorlako aldatzetan. Ander Vilariño lehenengo igoaldian Jan Errekartekin aurkitu da, traba egin dio iparraldeko pilotoak, eta hori dela eta Vilariño gazteak ez du denborarik onena egin. Denborarik onena Aitor Zabaletak egin du. 7 segundu atera dizkio Zabaletak Vilariñori, baina lasterketako beste bi txandetan Vilariño nagusi izan da. Eta nola gainera, marka zaharra 8 segundutan hobetu du, eta lehenengo txandan egin duen denbora 27 segundutan hobetu du. Atera kontuak. Erakustaldi dotorea egin du Vilariño gazteak, lasterketa irabazi, eta dagoeneko aurtengo txapelketan jokatu dituen bietatik biak irabazi ditu. Bai San Cosme, baita Urrakin ere. Aitor Zabaleta ordea bigarrena izan da. Pasaden aste osoan zehar bezalaxe, kotxearen aurreko balaztak puntuan jarri ezinean atera da. Atzo gauean egindako lanak ordu txikiak ikusi zituen lanean ari zela, baina ezin izan du arazoa konpondu. Bigarren txandan zibarena egindu nahi gabe, eta ezer egitea etzuela ikusita, balazta arazoak gainera berdin-berdinak zirela ikusita, erretiratzea erabaki du, eta ez du bigarren txandan parte hartu. Baina bere denborarik onena lehenengo txandakoa izan da. Sailkapen nagusian Ander Vilariñok baino 14 segundu gehiago behar izan ditu Bergarako gidariak. Hor hirugarrena, Alberto Alonso. Borroka estua, leia bizia izan du Angela Vilariñorekin. Azkenean, bien arteko diferentzia oso txikia izan da, 8 zentesimakoa hain zuzen ere. Lasterketaren lehenengo txandan izan da hori, bigarrenean, biek denbora eskaxagoak egin dituzte, eta beraz, denborarik onena kontutan hartzen dela ikusita, 8 euneneko edo 8 dezimako aldea izan da Alberto Alonso eta Angela Vilariñoren artean. Alonso izan da hirugarrena, Angela Vilariño berriz laugarrena. Txapelketa osoa egiten ari den lehenengo aldia dela kontutan izan da, esan behar da, oso lan ona egiten ari dela. Puntuak biltzen, baina eta berriz eta azken sailkapen nagusiari begira, txapelketako ohorezko postuetan egoteko aurrera pausu bat gehiago eman du gaur Urrakin. Hor Carlos Villanueva. Honek ezin izan du lasterketa ona gauzatu. Arazoak izan dituelako lasterketako lehenengo igoaldian batez ere. Hirugarrena izan da CM multzokoen artean, 5. sailkapen nagusian, eta Angela Vilariñok baino 2 segundu gehiago behar izan ditu. Entrenaldian denbora asko galdu du, motorea gelditu eta kotxea errepidean geratu baita, ondoren martxan jartzea lortu du, eta berriz atera da, baina denbora mordoa galduta. Lasterketako lehenengo igoaldian Angela Vilariñok baino 8 segundu okerragoa egindu denbora, eta bigarrenean hurbiltzea lortu du, baina alperrik izan da. Hor Iñaki Alberdi, erakustaldi dotorea eman nahi zuen Azpeitiarrak ekarri duen kotxe berriarekin. Lehenengo txandan horretara atera da. Eta izan ere, ez du denbora honik egin, baina jendea gustora geratu da Azpeitiarrak egindako erakustaldiarekin. Kotxea gainera rallietan ibiltzeko aproposagoa da, igoeratan ibiltzeko baino. Lehenengo txandako ikuskizunaren ondoren, bigarrenean denbora ona egiteko asmotan abiatu da, eta ikusi nolako arazoak izan dituen. Su itzalgailuak martxan jarri dira bapatean.
Horrela ez dago ezer ikusterik eta Iñakik kotxea geratu egin behar izan du. Oso denbora txarra egin du. Eta orduan, lasterketako azken txandan duen guztia ematera atera da. Errepidearen zabalera osoa aprobetxatuz, ez du denbora gehiagirik galdu, Aitor Ramirezi 6 segundu atera dizkio eta Ramon Apalantzari ia 8. Alberdi oso pozik geratu da, eta esan du oraindik lan handia egin daitekela kotxearekin, etekin gehiago ateratzeko eta emaitzako etzeko baduela beraz makina bat lan, baina kotxea ona dela, azkarra dela, eta rallyen txapelketan zeresana izango duela. Hala espero du. Horra Aitor Ramirez, larri ibili da. Bere kotxe horrekin ez da batere ongi moldatzen, asfaltoaren egoera ez delako batere ona, oso urratuta dago, koskorra asko ditu, eta kotxe hau horrelakoetan ez da ongi ibiltzen. Igaz, etzen ongi ibili, aurten ere ezin izan du ongi ibili. Ramon Apalantzarekin zuen borroka azkenean Ramon Apalantza mendean hartu du gutxigatik, segundu bakar bategatik baina mendean hartu du, baina Iñaki Alberdiren aurrean amore eman du. Ezin, 7 segundu horiek, azken txandan hartutako 7 segundu horiek, ezin gainditu. Baina esandakoa Montekalbon, txapelketako urrengo proban, gauzak desberdinak izango direla uste du. Hor, Ramon Apalantzaren kotxe barruko irudiak, azkeneko aldiz hemen korritu zuena baino, 8 segundu azkarrago ibili da. Eta horregatik Ramon Apalantza pozik zegoen. Gainera, 9 dezimari eskerrak Frankobo mendean hartu du. Balantza egiterakoan txamponaren alde bat ona, 8 segundu hobeagoa egin duelako denbora, baina txarra Ramirez eta Alberdi baino motelago aritu delako. Hala ere, 8. bukatu du sailkapen nagusian turismoen artean 3. izan baita. Frankobo 9. Apalantzak 9 dezima atera dizkio. Errezildarraren azken metroak, eta Frankobok esan behar da ezin izan duela lasterketako 2. igualdia bukatu. Entrenaldian denbora txukuna egin du, baina lasterketako lehenengo txandan ez du denbora hori hobetzerik lortu. 2. igualdian ere ez du bukatzerik lortu, eta beraz esan behar da ez duela denboraldiko egunik onena izan gaur Frankobok. Sailkapen nagusiko 9. izan da, CM mailakoen artean 4. Jan Errekart, 10. geratu da sailkapen nagusian, entrenaldian Ander Bilariñok bere atzetik irten eta harrapatu egin du, horrek esan nahi du berak, baina minutu bat azkarrago egin duela ibilbidea. Gero, desente hobetu du denbora, baina alperrik izan da. Kotxe hau ez da, uste bezain edo eman dezaken bezain lehiakorra, eta Zabaletaren aurrean, eta jakina Bilariñoren kotxeen aurrean, ez dauka zer eginik, turismoak eta CM mailakoak sartu zaizki horretik, ala eta guztiz ere, lehenengo 10 artean sartu da. Hor Josean Iztausti, 15. denborarik onena lortu du, baina NH multzoko kotxea du, beraz ez du punturik hartzen, ez du emaitzarik ere sailkapen nagusian hartzen, eta NH mailakoen artean bera izan da azkarrena, gaur bakarra gainera. 15. denborarik onena, beraz, Jon Gartiari eman diote. 12 mailakoen artean, ohiturari jarraituz, onena izan da Legazpiar pilotoa. 7 dezimari eskerrak hartu du Luis Mari Kuadra mendean, Luis Mari Kuadra 16. izan da, eta bide batez gainera, 15 maila edo historikoen artean, Azkarna Forreskor MK veteranoarekin. Sailkapen nagusiko 17. postua Arkaitz Lotinarentzat izan da. Lasai, bere mailakoen arteko 2. 10 segundu atera dizkio. Ez da gutxi. 19. sailkapen nagusian Alfredo Unzueta Naparra. 14 mailakoen artean Azkarna Joseba Garzia eta Ingeru Arteta hartu ditu mendean.
19. azken sailkapen nagusian bada. Hor Mario Pérez. 22. sailkapen nagusian lehenengo juniorra eta 2 mailako bakarra. Beraz, saria berarentzat izan da, mailako saria eta junior saria ere bai. 23. izan den Mikel Labaien duzue irudietan. 11 mailakoen artean, azkarrena estu izan dira gauzak 11 mailan, Andoni Mugartzari